Pues... Ongi etorri azkenengo maketerra tira. Kaixo maketosaleak. Hombre, Aritz! Nor da mutila, osea, harrigarria. Bueno, maketosaleak, espero dut denboraldi hau zuen guztoko. Mira, tía, es flipante, con este hombre flipando. Beno, Aritz, denboraldi honetan ez zaitugu ikusi, baina urrengo denboraldian askoz gehiago ikusiko zaitugu, ezta? Fijo, egunero, ostiralero, hemen engongo naiz, bostetatik, zazpietan nahi baduzu. Egunero, kamerarekin, Ba, posten gara, por fin edatu zu txipa, oso ondo, Aritz. Hori da, claro. Olako maketotarrak behar ditugu. Hala, ba, venga, futbolera jolastera. Pantaiako beste albotik ikusiko zaituzte eta Martin zergatik. Eta Martin janda ere bai. Pues hori, agur. Bueno, agur... Nik enduko kamera momentu baten. Ya está, se falta bueno, pues ahora Joan, zuta biok. Ongi etorri maketo irratiko azkenengo irratsaiora, osea, nahiko sosoa, osea, más que nada, ez dugu abisatu, ez dugu ezer berezik prestatu, osea, pasan urtean behintzat. Eta niri ez aitaztu, Orentxe etorri zen. Pasan urtean etorri zen, jo, eska horten egon... A ver... Bai, Josu egin. Ez, baina ia da, jo, azkenengo maketo irrati izateko... Bastante triste, bai. Bai, azkena urtekoa, noski. Gero urrengo urtean moltatuko gara, lasai. Osea, hau da, denboraldiko azkena, ez da maketo irrati amaituko. Edo bai. Agian... Eltsen naz, nordaki. Konturatzen bazarete, denboraldi honetan esango du, bueno, gomitatuko ditugu pertsona gehiago, eta bakarrik hori da, Arkakuz. Eta Iora. Eta Iora. Que ba, eta karri ditugu jende gehiago. Marieta, eta... Vale, gure lagunak ez direnak? Arkakuz ez da nire laguna. No itxoin. Bueno, maketo azokan elgarrizketatu genuen, nola ditzen da hau. Neska, ez dugu garatzen nola zen izena. Komto, Andrea. Bai, Andrea. Eta nor gehiago, pues egia zan dezki inor gehiago, oza, ez oso garen. Oza, ez dugu egia da, ez dugula inor bezekarri. Martine gonbidatuko zuen tipo hori perretxikoak hartzen dituna mendian. No. Konbidatuko nuen, bidali nion eta ez diteran. Bidali zenion? Bai, no, behartu nuen mesu bat bidaltxero, oza, nahi genuen gonbidatu gizor... Bueno, behartu nuen, porque ese nuen mesua bidaltzen, oza, gonintzen whatsappetik, tio, Marti, bidali ya mesua. Bidaliko nuen, pero es que no sé... No, es que bidali nahi zen nuen egun bat lehenago, to, pues hori abisatu bardazte bat lehenago, pues mutilak planak egiten. No, baina ez nuen jarri nahi egun bat lehenago para hostila honetarako, nahi nuen para dentro de... Baina, erantzun zizun. Ez? Osa, baina, sartu zen mesura, osa, Instagramen daun lehido. Ez? Ez oso den, Bueno, baina genuen gonbidatu perretxiko sale bat, baina youtuberra dena eta euskalduna. Baina... Déjalo ahí. Bueno, bai. Sin más. Eta be ate gonbidatu nahi genuen, eta azkenan hori bai... Ez, gonbidatuko genuen, baina justo ostiral horretan bertan utzi genuen maketo irratia, ni ez negoelako, eta Lander zuelako plan batzuk, orduan bertan bera geratu zen, eta gero urrengo astean beste plan batzuk genituenez, ba azkenean joan gara usten, eta bueno. Bari. Buah! Pues horrela etorri zait, bueno, sekziones, baina... egin dezakegu en plan maketo irratiko 2023ko proposamenak. Vale. Bueno, igual urrengo denboraldirako baliteke hitz egin da ukitea beste pertsona batekin igual etorri daitekela.
Begira, dau idazten zitalko, gonbidatu niri. Venga. No, egiten dugu orain dokumentu bat idazten nor nahiko genuke gonbidatu urrengo maketoan. Badakit Fermin Muguruza. Bai, eingo dugu nintzen. Badakit niripiko da, baina lehenengoa letra handian. Vale, jarriko da la pantalla jendeak ikusteko. Un momento. Jartzen dut kamera, Baliteke joan pertsona hori izatea musulman zenidan kale. ¿Sí? ¿Sí? ¿No? ¿Cuál? ¿No? Musulman zenidan kale. Ah, bai. Itxoin. Jarriko dudala jendeak ikusteko eta joango naz idazten eta lan ikusten du jende idazten duguna. A ver, lehenengo segutu bat naiz Twitch. Ezakik nahiz nola jatzen den Twitch, tío. Aturar ventana. Biatu. Testua. Musulman zenidan kale guztia. Agregar. No egiten da hau. Hemen listo. Vale, hau da docs dokumentu bat, texto. Zuzenezkoan gauz, como congelaus. Ez dakizagatik. A ver. Horai. Listo. Bai, gila da. Ya está. Orain. Konponduta. Bai, jarriko dut Martinen horpegeren gainean total esu kamaradik. No, Martin, youtuberra nora joan da. Baina, ez da ikusten, txikiegi dago. Oye, Martin, ez lanetara zaituzte nominatu youtuberro bereran moduan. Ja, Oso txarto. ¿Cómo? Eslan te Ah, Eslan etara, hostia, eso tú lertu lo de Eslan. O sea, lertu dut, no sé. Es que no ahora... Vale, ikusten da zuzenekoan idazten nagoena, edo daut txikiegi letra. Bai, kaixo zelan. Vale, venga, va. Poner aurpegi da, baina eski ez dut aurpegi. Kaina. Itxomi, hasiko gara... Jarriko gara en plan... Harri lehengoa zitalko. Maketo proposamena. Bueno, falta ortografía, falta que egiten baditut, pues zuzendu, osea... Maketo gara, que esperan. Hori da. Espero duzu, Euskaltegian bizi gara. Itxoin, jarriko dut hemen. Ekarri nahi ditugun gonbidatuak. Vale. Zital... Baina bete behar ditu, Es que orduan gainak jarri ditugu batzuk. Bueno, jarri ditugu batzuk, en plan... Etorriko dira. Eta beste batzuk, en plan fantasia. Bai, hori. En plan, sekzion fantasia egiten du. Va. En plan... Jarriko dut. Orduan... Zitalko, bueno, Mundano. Bueno, esan nahi dut egon nintzen. Mundano. A ver, zitalko, barkatu, osea... Errealistak izango gara. Ezin zaragon... Kainak airekin parean. Nahi baduzue presentzialki. Jotea zure etxena, Josu. Ostra. Qué nivel, Bueno, hau da ya kategoria, Kategoria. Jarriko gu en plan... Aeroportuan bezala! Zitalko, komentatu egin zuen anekdota, Izan zen brutala. En plan... Vale. Bueno, niego nintzen larun batean Txilmafiaren kontzertuan, Fiberen, eta gara ezagutu nuen Naia Bizkaia euskal influencer de Twitter. Eta esan zidan bebai que etorri nahi zuela momenturen batean. Orduan, bai, bastante aseklibe zeo. Jo, aldatu idaz orain Martin, tio, eta sartu behar nahi zure zuzenekoan, Joder. Nola hori, Euskal Bituberra berriro. Vale, venga, hasiko gara ya, hasiko gara idazten, vale. Makilakiski. Zitalko, ondo. Nor gehiago, en plan, lehengo normal. Normal, pues... Naia Bizkaia cuenta como normal, o sea, así... Bai, o sea, confirmatu bat digo. Yo el Pini evento seguramente es y Pini... Posible, seguramente. Bai, en plan... It's possible, English. Arkakuso berriro. Nahiko... Itxoai, ez que ingo dut beste tal bat Arkakuso eretxe. Nahiko posible. En plan, seguro. Arkakuso. Atez dugu gombidatu, oraindik eta gombidatu behar dugu, digo.
Ate. Bueno, Que onda, sí, bai. sí. Ate, vale. Fantasia. Aitor Mendiluse. Kaina. Kai. Bueno, itxoin. Osea, fantasiak bukaerarako, en plan, Bai, motibatzen bai. gara. Bai, hori da. Nahiko posible, ere. Ate mayúskularekin, etxedes. Julen, Ai, tio, osea, gonbako... Julen nire laguna, Julen komunika. baten egotoriko da. Julen. Julen, Mar- Julen, Julián, jarri ez Julián. Julen, jo, tío. Julen. Martinen mutilaguna. Julián. Martinen Mutil Lagun. Eta Mareta dian ere. Vale. Marieta. Marieta. Ya te la diré después. Che. ¿Eh? Che. Nada. Che. Martinen. Zer nahi Che, nire? boludo. Mutil laguna ustut batera jarri. Martinen jabea. Dale. Vale, A ver, imagina tú. Ikusten duzu hemen Jose Ramón. José Ramón. ¿No era José Ramón? No hay esa boda José Ramón. Ah, José miren Ramón Etxebarria. miren en Aitite. Ay, tite. Tú, egia esan, ez dakiriko. ¡Hola! Qué Tú. guay. Brutal, ¿eh? José Ramón. Maqueto siempre. José Ramón. José Tú, Ramón. a ver, Según que brutal, José ¿verdad? Ramón izango ditzute en plan, maqueto serio. Maqueto serio. Ya, a ver. Guztiok horrela, berriz ere txapelarekin maketo serio. txapela, kaixo Jose Ramón. Baina, eta denok txapelarekin. Tu, baina Hau José, daukat idea. baina José Eta Ramón. Martin bituber bat izan da, eta Jose Ramon horrela en plan. Nor dau? Nor dao? Ostras, baina eske José Ramón gomidatzen badugu, zer galdetu aldio. A ver, eske kontesto inarri bar diegu. No, nik uste dut Jose Ramon, esan entzule. garatzen diozu gauza bat, eta ja maketo oso egiten dizu, Osea, José Ramón da UPV-HUko irakasle bat izan zen. Itzuli ditu fizikako liburu guztiak euskarara. Bai, en plan Historia, dauka, bai. Euskarakoa, Egon berari zituen eskerra, paso zientzia. liburu batekin. dauka trajektoria nahiko luzetxa. Fiziko nuklearra uste du behar. Un fiera. Baina, claro, eske, zeri buruz galdetzen diogu, nik behintzat ez dakit fizika nuklearrari buruz, ez badut ikusten... No, pues galdetu al diogu, sé. porque berak Hitz egizun egitea adibidez, euskara bintxan, que será zientzia eta euskaran, pues Hori. berak adibidez hitz asko nola itzuli dituen, y así. Gaina super majoa da, señor. O Ya, sea, ves, benetan. es un amor. Ja, baina lortu behar duguna be, gero elkarrizketa, bueno, igual badaki egiten, edo Discord bitartez egiten. No, miren y usten diogu el marrón. Bai, bai. Miren atzera, ipintxar setapa, bera, kasko. Vale. Miren atzean, pero miren atzean observa. Bai, jarriko dugu fantasia, oza, nik Ba, jarriko nuke Ba. José Ramón. Vale, nor gehiago. Baina arkakuso jarri parentesi artean berriro. Baina, kakuso ya dago hemen, seguro. No, ya, baina jarri, seguro, arkakuso. Parentesi artean berriro. Seguramente, seguro. Ai, que pesa, seguro, bai, arkakuso, bai, etorriko zarela. Bai. Vale, nor gehiago. Ni nahiko nuke gonbidatzea Andrea. Ezagutu Ah, bai, genuena, ezagutu bai, bai. genuena Andrea? Durangoko azokan, Ei, eta kapoper, dekona kanal bat kapoperrarena, komentatu zigera blogean, tipa. Bai, arkakusen, oza, bai, arkakusek erango zena. Oza, neskaz oso maja eta gustatu. Andrea ustut ditxun zala, ez? Pues makinongas. Nigatik, en plan, gobidatzeko proposamena jaurtitzen dut. Hemen basaude Andrea, kaixo gomidatuta zauz. Eta gero, Josu, bazegoen tipa bat dekola kanal bat, oza, ditu hainbat kanal, baina badeko kanal bat dela bete seri buruz uste dut, euskaraz. Gomidatu dugu. Baina nahi duzu karri kapoper bat Pero que ona. ez da bakarrik kapoperra. Oza, nago esaten ez dakigulako kapopari buruz. Horretarako, Ni behintzat ez dakit, oza, BTS, Blackpink, Seventeen... No, pero que bere kanala uste dutala bakarrik BTS-eri buruz. Ah, pues... Es que ez dakit. Pues venga, Hostia, ditu BTS. 2009 aurpide. Oza, gura bat... Oza, nahi...
nahi baduzu... A ber, bere kanala nagusia da Aiora probatxoa ditzen da. Aiora... 1920 arpide dure. Kontuz, cuidado. Nahi baduzu... Osa, Eta gero, bedeko beste kanal bat, Aiora dala Kapoper. ASMR, txokoa. Ostra, dauka SMR... Nah... Euskaraz, que locura. Hostia, no izan behar da SMR euskaraz, ez dut inoiz entzun. Ostras, gaude garatzen esposa gara. Oye, eta Lomisia... Bien burua, gerata gutxi. A ver, eski hartzen bagara gomiatu dezakegu 3000 Twitch oso. En plan, ekin ta ekin, Lomisia edo... jo que se. Tasio be... Rekizap berriro. Tu, rekizapekin izan zen pasada bat, Ja, en verdad, egoan zen primera, no, oza, ez nuen... Gaur egon ez ikusten bere zuzenekoa, segon jolazten Star Wars-eko Jedi fuera, no? No, egoan zen super ondo, oza, gainera, super buen rollo, en plan, primeran. Azten gara fantasiarekin. Bien de majo. En verdad, bai. A ver, Itxoi, kendu behar ditugula aurpegiak, Itxoi. Bai, bakoitzak izatea bere fantasiak, mesedez. Oza, En plan, banaka. en nahiko posible, Ja sin esan más, dut. berdin esan da berdin zait, ikusi, ni llegatu nahi duta fantasia. Daukat, bi pare bat pentsata. Vale, Itxoi, nola montatu dezaket fantasia Bueno, fantasia, baukat ez bat. Vale, ingo dut hau moztu eta gero pegatu, vale? Eta listo. Venga, Lasto fantasia. txapel ere, Vale, aztea joan, Berriz ere. bere fantasiekin. Maia del Lujambio. Vale? Fa. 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 Venga. Maiale. Goa. bof. Lionel Lujambio. Sí. Ja, en verdad. Baina el Lujambio Bai, esan Lionel. zeta, Vale, a ver, motibatzen gara Maribel Legarreta. Venga, ahí. Venga, Bota. Bota Le... esasue. Garreta. Bueno, mira, es que Maribel Legarretarekin kontaktuan jartzeko da imposible, o sea, ez du Twitter, ez du Facebook, ez du ezer. Bueno, ez dakien entza, Maribel Legarreta da, bikoiztu egin duena. Badakizu nork ez dekon Es que- esta Twitter, esta sare sozialik eta imposible da berarekin kontaktatzea. Aitor Mendiluze. Aitor Mendiluze apuntatzen, mesedez. Baina non da Maia Legarreta, ez duzu? Da, Dorremiren ahotsa ipini zuen bikoizlea. Ostras. Eta esan zigun Xabier Alkizak non lan egiten zuen. En plan, nahi bagenuen horra joaten, en plan, kaixo, maketo irratikoak gara eta gura duzu elkarrizketa batan agertu. Asko gustatzen zaitu horreminen maketa, ikusi dut. Eta bai, eta 19 urte ditut eta gustuko dut horremiren magia, juhu! Eta zese bakteriatia, egotia, ai, ako gustatzen zaitu. Osa, eske urbiltza gizon bat 19 urterekin, en plan, kaixo, dorremi gustuko dut, mesedez, firmatu, etorri maketo irratira. Dorremiren bikoizlea, eske dorremi asko gustatzen zaitu. Eske ene ama Virginia dorremi itxela da. Nola? Que gustatzen, ez aigara gustatzen, begira. Baga bigaiga. Ai, nire txapela Movida ahora de chipili, chaplala, no sé qué, no sé cuántos. Era pirikala, pampoliña, pepero tu. Ole ahí. Baga, bigaiga, txintxirri mertxi ez. Maizko maketo Counter-Strike txapelketa. No. Carlos Marcos jarri aldugu lista beltzea. Osa, ez etortzeko. Fua. Ez que baten etorri zen eta bira nola bukatu den buaketo irratia. Ja, bez. Eta porrot? Ez da etorriko. Martin maztu zaizu. Ja, ez. Que ez nintzen egon maketo horretan, baina ez dakit nola izan zen. Pirritx eta porrotx. Bai. Porrot edo. Bueno. Hori da... A ver, Ikusi dut porrotxe. osea, oraintxe bertan. Jarriko gara serio, vale? Vale. Porrotxe super serio. Fermin Muguruza. Txirri mirreta txibiriton.
Pirritx eta porrotx. Ah, bien inside. Osea, ezin dugu gonbidatu. Pirritx eta porrotx, txirri mirri eta txiribiton. Pero berdin zait baina, o sea, ¿Qué dice? O sea, claramente txirri mirri eta txiribiton asko beto. Que nieto berdina da, ez du goratzen. Altza Felipe. Chulala, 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 altza Felipe, chulala, Kontusta kolorikin, Juego marín. Bueno, ez dugu esan, bueno, edo ja jarrita dago, kainak ja jarri dugu. Bai, lehen. zele lengua. Vale. Bueno, A ver, es que, pentsatzen badugu, ezin gara... Posible da kainak. Bai, Kainakai eta Bai. Jose Ramon haiekin behintzak kontaktuan jarri gaitezke. Osa, besteekin ez. Naia bizkaia jarri dugu. Harry... Naia bizkai jarri dugu en plan lortu Ah, en dezakegu. plan bestian, vale. Venga, hasi, Martín. Esan dezaket, A ver, Vale, a ver zer lehenengoa. zer. Hitler. Ez da Bigarrena, Markel... Nola, Nor? moztu zaizu. Nor? Markel, nor? Markel, no? Markelo, el Markelo. Mar- Harry Markelo. Baina nor da Markelo. Markelovitz eta Hitler. Markelovitz. Los dos exponentes. Markelovitz holan teisa. Bai, tal cual. Dando dio, lasai nino a Hitler en ordez. Vale, nor gehiago, A Martín. ver. Norgei... Joder, pues bakarrik naukan hau biak pentsatuta. Vale, A ver. nahikoa gorduan. Patxi Oian, López. oiantza, Oiantza. Hori nor da, lolekoa? aburto. Baina, nola gobiatuko dugu aburto, sabes? Patxi López. Bro, baina da fantasia, pero aburto? Tu, eski hartzen magara fantasia, azten naiz idazten. Lady Gaga. No, baina euskalduna... Perdona, markatzen gara un hormiguero. Patxi Lópezek ez du euskaraz hitz egiten, claro. Jartzen dugu hormiguero en plan itzultzaile bat gainean, Lady Gaga hitz egiten ingeles en plan, yes, I love Maketo irratia. Eta gainean en plan, Maketo irratia gustuko du. Jo zure gatu txata. Zure cruz azan dute. Nore esan du. Patxi López. Beno, zuek bezala... Hola, Mansex. Gutxi gora bera. Harry Mansex, Gutxi. Harry Mansex. Mansex, baina nor da Mansex? Sexualen gizona. Sexuaren gizo. Tu Mansex? Ah, ez dut ezagutzen. Nor da. Ez ere egiten duen Mansex, eta zagatik da infamatua. Ez berez da pertsona bat, Batman. Bai. No, baina horaren en plan top... Harry Mansex. Euskal Herri... Baina nor da Mansex, azaldu? Biziki akuratuaren tipua. Baina hori ez da fantasia. Ja. Ez que Pues estu Mansex? Baina nor da Mansex? Ez dut jarriko Mansex. Vale, ez jarri. No pentsa... Jo, ez que justo... Holan euskaraz... Miluseko tipua. Nola ditzen da? Ez miluseko tipa, en todo caso. No, bale, Hostia. leseko tipua. Tribuaren berbakekoa, nola ditzen da? Ah, Bueno, joe. Nia milusia antzinakoa, porque gain dago beste mutio bat da. bai, hori nago telleria etako bat, no sé, ez dakit norde. No pentsa, justo... Euskaldunen artean holaren plan... Wow... Ezagutu nahi dut? Monarritz. Bolari guztia. Nor da Monarritz? Bai, Monarriz. Ez que ni atleti, pues, berdin zait pizkat. No, si hori da, esan dizudana. Hori da milusekoa. Hori da Monarritz. Hori da Brisen, Bai. vale. Ez nekien. Ez da Monarriz. Ez nekien. Ai, pero izena, ez gogor, oza, panekin de izena, tío, me suena un montón. Baina, ez daukago no? en plan Twitterren jo que se bat, que Kika Monarriz. maite du. A ver, en verdad Twitterren daude pare bat. direla- Maite ditugun Izaro. Buah! Izaro? Izaro Andrés. Izaro kantantea? Izaro super top.
A ver, no begiratzen Twitterren. No sé, Merina Gris bai izango zela ere... Hombre, Sara Zozaia... Sara Zozaia, tu. A ver... Buah, gonbidatu behar dugu. Entzun. Gonbidatu behar dugu, hau ez da fantasia, baina... Olat Salvador. Ie jardunaldiak. Bai, nik ie jardunaldiak bai gonbidatu. Osa, izango... Ja, nahiko ba. top. Nahiko Hori top. posible da. Tu, eta ez genitu memelari guztiak batuko dei batean. Hori Martinen lana zen. Ja, hori zuk egin behar duzu, Martin, mueve hilos. No ero gehiago gonbidatu. Holan musikari hartan... Hombre, eski hartzen bagara... Azten bagara... Zerbait behar dugu, eta nio ez dut... Azten bagara... A bera, ate kaizo, ate... Hori bai fantasia, kaizo kuadrilla. Mikel Laboa, Salvador. Ramón Martí Corena. Mikel Laboa, kontuz. Kontuz. Ateratzen baduzu da guento pena. Norena zen abestiara de guzkiak urtzen du goia. Hori norena... Mikel Laboa. Hori da Mikel Laboaren abe. Osa, doinua ez dakit berea den, pero, en plan... Ez dago en plan top euskaldun bat abeslaria bizirik dagoena. Gonbidatu dezakogu bilintzen ilobaren bat, edo, bueno, iloba ya... rollo bilintzen familiarra. Laskao txiki seriaren zuzendaria. ¿Qué pasa? Ez que hori da be oso top. Baina... Nor da nintxe bertan mundu mailan euskaldun topena? En plan, más top. Itxarituño, no? Las Felini. Buah! O sea, mayúscula, las Felinis. Baina, euskaraz dakit hitz egiten. Bai, no? Nik uste bai, Ez dakit, justo hemengo dire. O sea, igual baten bat bai. O sea, asko dira, hay probabilidad de que baten batek. gustatuko litxeake, oro, ez berdin zait Felin edo drag bat ona gonbidatzea. Edo ezagutza, esan nahi dut izan lagun bat drag dena. Oraintxe bertan olentxero, hombre, olentxero nahiko erraza da. Etortzeko maketirratira, daukagu bere telefono. Sartzen da jo zu armairuran. Emate maia zu 5 minuto agertuko da olentxero. Euskal Mailan hain txertan urtut itxarituño. Itxaritu. Da, oso top. Josu, baina ez duzu jarri Hitler. Ez dorako jarriko. Pero... Sabino erana? Baina jarri Markelovitz alboan, mutxienez. Ez que ez dakit norden Markelovitz, ez diguz azaldu ez Martin, ez esan zu bakarrik ezagutzen duzu jendea. Osa, behintzat azaldu, ez baduz, ez baditugu ez... Azaldu, que tal dut... Pues nor da Markelovitz, es que igual apuntatu dugu bat, y yo que sé, da en plan... No. Nola ditzen da Superandoni? Superandoni. Nor da Superandoni. ¿En de colecciones? Chavalito hau. Es que... En ecolección... Iseo eta Hostia, Rusquets. Iseo. Harri la Rusquets. La Rusquets, Josu. Nor da hori. La Rusquets da como bat egiten duena flow parodia musical euskaraz, en plan, despacito euskeraz. O sea, ¿sabes esaten... Harri la Rusquets. No la da, Bocavitz Comedia. Bocavitz Comedia, ez. Hori ¿sabes esaten, no sé. No, hori ez da, bestea. Bueno, bestea beto. Bai, baina... Jarri dugu atek, Aikar Askona. Las Felini. Nor da Aikar Askona. Pilatuko dut, itxar. Iseo eta Dodo Sound. Dodo nere kuadrillakoa da. Buah, pues ya está, acabo eginda, ya, conexión. A ver, gaur... Arkakuz ez esan joan Iseorekin ikastolara. Ikastolara? Aikar Askona. La Casa de Papel. ¿Qué? Ah, La Casa de Papeleko aktore bat? Claro, es que ez dut ikusi. Hori da, itxarituño. No, baina badau beste bat. Ah, mira, un Aikar Askona. Bai, muztu bat, como que... Egiten da komedia, o tonto, zaka ditzen, da que izena raroa. Begira, ate... Ah, bai, bakin orden. Ate, hemen zaude. Gure helbudua da urrengo... Mierda. Itxoi. A ver... Beste bideo bat TikToken... Vale, listo. Ingo dut estatu golpe bat. Gure helburua da ate urrengo urtan gonbidatza. Onartxe maduzu gure gonbidapena. Bai, zorrak akusoren gelakidea... Ta Dodo nere kuadrillakoa.
Es que, benetan, arkakuso ezagutzen du Euskal Herri osoa. Puede ser. Ate etorri bat zara maketu irratira. Martín. Bai, claro. Itxorian zaude, Martin. Urrengoa, Jeronimoste. Jarri Jeronimoste. Osa, fantasia ez da imposible. Zein behar dugu bat, en plan... Neskatxo trikitilari baserritarra ekartzen badugu nik uste dut konektatuko da. Es que... Bai, orduan bai etorri da. No, si teorikoki Osa, kainakai... nor da jarri duzuena... Nor? Ja, vale, ezagutzen oso ibilbedikoak. Gustatu ibilbedikoak. Buah, pues Me toca ojalá direla. tipo Nor da jarri gonbideatzea. duzuena hau... Ate, ze gehiago ezagutzen ditu. Pues Nafarrak dira, hay probabilidades izango. Ai. Horregatik, baina uste por ahí. gainera. Nakai. A ver, Martin, osa, dau monster zure... Esaten zaudena. Ibilbediko... Ah, no. Edo tok taldeko bat. What the fuck izeo eta dodo ezagutzea. Nara esan duzue, barkatu? Hori, ibilbedik... Jota Martinakoa, ez Ai, daude Jota hain urrun, Martina. Ibilbedi. Ez daude... Sabino Arana. Eta top taldea badakizu zein den. Top taldea. Top, Ah, top, sí. TOC. Ez. Ba, tok, oso... A ver, osa, jartzen bagara, untxakoa, Bai, Josune, izango Pues zen nik- be, nahiko top. Osea, ezagutu nuen baterista larun batean eta ikusten du maketo. Untxaren, Orduan, Ah, bai? Itxoi. Ez dakit ikusten duen, osa, ezagutzen du. untxako No? bateria jotzen Ah. duena, Ah. ikusten du makete Ez, irratia. bateria ez. No, Osea, tok. tok. Ah, joder, osa, bat Ah, ditun... hostia, pues toko, bete, tok, ezagut, plan, elkarezkitzea, bestak gaina. Ez dakin, ez dut ezagutzen top taldea esata. Ba, eko ondo dago. Po. Baina, Ai, ama. igual nahi fue imposible, porque Bai, esa jarriko baina, dut tok. etxe ditu jokin gutxiago, baina, bueno. Vale, eta azkenengoak esan roiatzeko eta pentsatzeko beste helburu batzuk? Tok da zerekin. Hala, zerekin. Karlista bat. En plan, pertsona bat karlista. Dodo ondoko herrikoa da eta DJ bakarlaria zenean DJ Bull! No, mesedez. DJ Bull! Osea, ekartzen Nahiago dionkas, Bibul baina. DJ bakarlaria zenean bera ikustera joaten Hande baraka? eta nire kuadriarekin hasi zen mezklak egiten, ojo, ate daukabe kontaktu pillo, Raperos de emausekin hasi zen, eta ez desagutzen. DJ Bull eliotzenen korneta, da. Tu, Martin, hilko zara momentuaren batean. Vale, ba, izten dugu ja, en plan, pentsatzeko beste goza batzuetan. Orduan, arkakuso berriz ere bontatuko da. Ez du berak erabakiko gainera. Vale, saiatuko gara, ba hori, Zita, Alkorekin, Anatorekin, Jule, Marieta, Andrea, Aiora, ba, gonbidatzen. Bueno, eta... Kainakai, Jose Ramón, Mayalen Lujambio. Mayalen Lujambio, Maribel Aitor Legarreta. Mendiluse, Las Felini, Isano... Bueno... Vale, eta gero ja... A ver... Ez jarri aiora kapoper, jarri aiora probatxoak. Bera bere izena. Vale, osea, hauen artean, claro, fantasia ez ditugu lortuko, Tu, baina... pero aldatu izena, ez jarri aiora kapoper. Que ya aldatu dut, pesao! Ah, ba, ez ki zuzenekoan... Pues ya, pues hijo, Vale. zazpi segunditxo. Nago esaten... fantasien artean, zein uste duzue dela lortu alduguna. A ver, uste nahiko argi dagoela. Las Felini. Es que No, Feli... topikoa, no? Es que las Felinik, o sea, auzokak dira las Felinikoa, baina es que ez dakit haiekin nola kontaktuan jarri. Osea, Nik uste dut posiblena dela, nire gurasoak joan ziren antzerkira. Kainakai. Osa, Kainakai dugulako bere... Kontaktua. Bai, bere kontaktua Twitter du... Bueno, eta gero tok taldekoak, osea, badakiten hor garen. Osea, ez dugu, en plan... Bai. Eta gero eta... Osea, lortu alditugunak Jose Ramón, Kainakai eta Tok. Osea, bestak jau... Ikuste dut nahiko Aitor ikos. Mendiluse. Berriko orain- Aitor Mendiluse ez deko, ez da Twitter. Osea, ez deko sare sozialik, osea... Da un ser divino, ezin da berarekin kontaktatu. Vale, nola da, naia, ez dut jarri Naia Bizkaia. Naia Bizkaia.
Eta, bueno, nortxe maitugu, Ala, pleura. Eta horietako zenbat etorriko Bai, da pleura. programara, hori da, Eta arkatu zoa, gehiago. txalo bero bat, pum. Pleura talea oso ondo dago. Vale, haun behin bukatuta, en plan, ederra. Olat Salvador kuenta fantasia moduan ere bai. Bai... A ver, bai. Oke, edozi pertsona ezagutzen ez duguna, eta nahiko Martin zaila Hilda. izango... Bai, oza, Ja. egal, bai. Vale, eta orain, horretaz gain, jau alde batera utxita, oza, gordeko dut. Guardar. Maketo erratiko 2023ko planak. Zer lortu nahi, zer lortu nahi dugun. Alde batetik, egitea maketo presentziala ondo gongo litzateke, en plan, Discord beharrean, denok batera, etxe batean. Etxean. Martinen Eta etxe. noiz. Martin Etxea. Bueno, Martin Etxea non Sevillan. Ez, ba... Maketo Sevillan? Bueno, Blog bat Sevillan, no, Martin Etxea. baina blog batez zuzenean, en plan, jo que se, saiatu bargara lortzen egiten denok batera zuzenean blog, oza... Ui, ate esango dutxengo du bai, batzuekin, Jo, ate, gure community manager. Ja, total. Gora ate. Hora, te txalo bero bat, ate. Oleate! Baliteke izatea, oza, lehenko programatik egon zen ikusten, Pues bai. Osea, ate arkakuso jargi eta rekizaperekin batera, uste dut, eta Bai, bai, zurazki Eta beste... zitalko bebai Eta, bigarrenean, bai, eta hirugarrenean, beste sí, batzu, eta beste askorekin batera, osea, edaude pila bat hemendik hasieratik. Bai, baneatu genuen egia da, txalo bero bat. Ostra, egia da, eta zergatik baneatzen genuen, esatagatik zer? Gora zerbait. Edo... Uste dut, Franco esatagatik edo alako zer? Gora zerbait. No, baina niko goratzen naiz lehenengo gunean txata, bueno. Egia da, ziren baneatzen genuela jendea, pues bueno, sin más. Ya, bueno, Pues sí. por las... Jendea geneukanea, no, es bueno, pero... Franco. Ja, zen koña, zen total koña. Ya, no, sí, ya. Vale, ba hori, lortu bar duguna, entzun eta adi. Lortu bar dugu. Gaia. Lortu behar dugu maketo presentziala denok batera etxabatean, maketo IRL, lortu behar dugu be maketo blog gehiago egitea, oza, orokorrean lortu behar dugu eduki gehiago sortzea, sare sozial guztietan, eta ateratzea gauzatxo bat. Ez dudala esango, ez jaipatzeko jendea, baina planeatuta genuen gauza bat eta utzi egin dugula hor botata, goratzen zarie? Ah, bai, zerbait eukidezakezuna zure gorputzean jarrita. Bai, jo que se. Vale! Gabe flipatzen, dio, zeri buruz txikiten ari gasko. O sea, baliteke gaur gu joatea leku batera. Orain geratu garela joteko leku batera. Zuaitzekin, harriekin... Ez ez gara joango... ¿Cómo que zuaitzekin harriekin? Ez dut uste. Ez gara joango? Bueno, gero aterako gara, Gerokoak, Ki? Ez gara jongo Ez gara mendira. mendiraz? Ez gara jongo mendira. Mendira joatea... Ez gara jongo mendira. A ber, esatu dut mendia joateako boluetan dagoen mendira, en plan, tampoco Eta hostia. joatea hor pasamontañesekin zer egitea, hori gauzarik izazki gustatzen. Eskizu de fondo. Eta oso gaua ez dut tonto No, ikus. baina gara aterako gara por ahí, no? Nora? Somerara No, da. gara, nobeta puntatzen bada gurekin joatera. Parranda. Bueno, pues vale. Gara. A ver, egin dezako rollo... Maketo quedada. Ni atero Maketo quedada. Maketo quedada. Fua, ematen dugu horrentxetan komunikado bat eta jendea etortzeko. Bai. Vale, klipeatu, Bai. Lander, egin gauza, klipeatu. Zer egiten dut, pero lehenko itxegin behar duzu eta gero egin behar dut. Kaixo. Hemendik, maketo quedada bat... Jatzen du Twitterren. Vale, maketo quedada bat konbokatzen dugu... Vale, maketo quedada bat konbokatzen dugu gaur, gauean, ostirala, 2022ko abenduaren 23a, Bilbon, Somera kalean. Vale? Listo, hori da esamar nuena.
gura duena, etorri, ongo gara hortik. Nahi bat duzu gurekin hitz egin, poko maz. Eta bai, identifikatuko. Galdera da, Josu. Eta- Norbait etorriko da? Ez, segurazki ez. Baina, norbait badator, pues eskerrak emango diogu, Hartu eta... arnasa, Josu, hartu arnasa. Eta agian, pues bueno, oza, ez dakit zein zen gure gaueko plana, ez gen, bideo bat grabatu nahi genuen, ez da, edo, ez dakit. Bai. Maketo someran. Maketo somera. Vale, pues... Vale, Jende entrevistatzen. bai. Martin egingo du gehiena. Bai. Guk Eh, batekin joan, Martin. eta zer gehiago? Oye, gauza bat, norbaitek erabili du noizbait pasamontañas bat gauza ilegalak ez egiteko? Barkineos. Be, bai. Bueno, baina... Eskiatzen. Eso cuenta como legal. Eskiatza, ez bakarrik leloek egiten dute. Pues ez que ez dut inoiz erabili pasamontañas bat. Ez. Joateko mendira, ja. Pues mendira joateko, no? Mendira Es como jo. el popper. Norbaitek erabiltzen du viniloak garbitzeko, benetan. Popper erabiltzen da birilo garbitzeko. Es que popperra da limpia vinilos. En serio. Ez da droga bat. Ja. Bai. Claro, baina es que ezin dute ilegalizatu porque es limpia vinilos. O sea, da como pegamento. Bai, da como colocarse rotulki batekin. Da como sniffer pegamento, baina en vez de pegamento da limpiador de vinilos. Eta Limpiador de... para Baina pizza garbitzeko vinilo, en plan, botatzen duzu gainetik eta garbitzen da? Supongo. No, baina, osea, zuk ez duzu botatzen, usaintzen duzu. Da, Osea, permanente bat usaintzen duzu. Ni moduan, ezagutu egoera dut garo. popperra aurten. Bai. Ikusi delako Drag Race España eta drag guztiak erabiltzen dute el popper como locos, en plan, da haien fantasia erabiltza popperra. Baina ez nuen ezagutzen lehentik aurrera. Lehen asko Zen rollo Merkitze. rollo disolvente. Etxe usten zegoen. Aski, ikusi dut kalean jendea, pues, erabiltzen hori. Horrela, eta jazta. Ez que kolokatzen dizu po segundo eta jazta. Bai, hori. Ez nipatzen? Eta ez da ilegala, porque claro, o sea, es como si te colocas con una silla, ezin dituzte ilegalitzat guztiak, ¿sabes? De repente. Edo bai. Pues eso. Vale. Ah, bueno, pues hori, maketo erratia. Ai, zer gehiago nahi nuen esan? Maketo, kea maketo festa, Ai, maketo blog, gaur egingo dugula maketo gauza asko. eta gaur maketo Tinder, ya de paso, ez da, zagatik, ez? Bai, maketo Maketo Tinder, zer? maketo Tinder ere. Maketo Tinder. Buah, egit... Hori Maketin. zertarako da. Eza, Dakit, izango litzatik risas total egiten badugu Tinder kontu bat maketo First erratiko maketo dates. kide Let's guztiak, go. en plan, argazkian atertza gaio que se sortxiro, eta en plan, kaixo, irrati Josu. bat gara, Josu, konbidatuak behar 2020. ditugu. Géminis. Na. Capricornio. Egin dut eraitxe bertan hori, Tu, esa, ba. Argazki bat en blanco y negro. Eta bueno, esan behar dugu, jo que se, proposamen gehiago. Zuek, oza, maketo irratiaz gain, normalan proposamenak egiten dituzu, en plan, urta bukatzen denean. Ez. Rollo, Eh. gimnaziora jango naz. Goratzen zarete guk egin Eta- genituen. Suspenditze. Zer, en plan- nahiz egin genituen. TGaren txako egin genituen proposamenak. Zarete goratzen. TGaren txako. Zera TGA. Teje, zera, teje. En plan, teje dira siglak. Pentsatu. Bai. Baina, Bai, egin, gizu, din... Ah, TG! baina, Bi, taldea. bi hor handiak, eta egin aldizko Bai. eskuarekin. ¿Cómo que Eta handiak, eta bi. Eta Itxaron, zuekin, deko zer ikusi zerbait amaika zenbakiarekin, no ez? Benau es super galduta. Eta egiten dute boing boing. bai. Eta bi dira. Ah... Baina, zer... Bi 00 bat, Ke? eh? Ez. Esa, mesedez, Beste norabide batetik, Bai. vale, barkatu. esa, nau oso galduta, Ez que zabezu bi dira, Ostia. Edo aldatu elkarrizketa da saldu, porque nau, oza...
Bueno, kai. Ez, bueno, txatean ez Vegetarte. dakit idatzi nahi baduzue proposamenik egiten badituzuen urtean. GI. GI. Je... Ez dut ulertu. Bueno, begira zer oparitu zeate, badakit ja ikusi duzuela, baina ikusteko. Begira. Paquete bomba bat. Ez eso oraindik... Es que mate dit pena, me hace como ilusión gordetzea. Ai, oso bat gaur. O sea, Ai, bueno, ze polita kamiseta, Joane. Oso goluen, gaur eluzei kamiseta fucking izaneti. Esnatzen nahi goiza eta daukat justo maian paketa dibutzen da Bermeo, Joane, monia bizena eta nire etxea, elbidea, eta zer hartzen du? aita kamiseta etxe kaltekoa. Oposik nago. Ez nekien logo bat zeukatela etxe bat. Bari, gero igual estrenatu alditugu. Ondo Ez portatzen nekien basaria. logoan etxe bat zeukatela. Abezalerekin, super majo. O bakarrik kamiseta entalla ditxe egiteko, mira, super majo. Ole. Egin didate be... No. Mira, ikusi nahi dituzue egin dizkiaten, bueno, urtean zehar egin dizkiaten irudi, oza, irudira. Vale. Gordetzen ditut hemen, one momento. Boa, kafe bat behar dut. Vaya, so, vale. Begira. Ondo gonda baskaria, Bueno, hau ez dakit erakutsi alba dudan. Osa, hau ez da busara intimidado, no? Ai, zer Begira, Josu, hemen ikutu dit nire aita. Bueno, begira, hau da lehenengoa. Hasiko gara, ez, hau txiko dut amaierarako. Eta ez kritikatu, Zer da, un test de Rose Arts de esto, zer ikusten duzu irudienetan. Bueno, hau da, 6 urtekumeak egin dakoa, Hau da lehenengoa. Bueno, da mandala bat. Guau. No, mandala. Ojito, Eta daude bihotz asko, begira. Daude, mira, hau gara bera eta ni. Gara Ole, el Paco y yo somos los mejores. hau naz ni, eta hau da bera. Atera. Eta Zate dago bihotzak. zure gainean. Eta bihotzak. Bai, egiten du ilusio pillo. Beste irudia. Mira, hau justo oparitu ziaten atxo. Bueno, hau da hau... oza, ez du bera marrastu. Bere gainean. Imprimatuta, baina bera marrastu. Bera marrastu du. Osa, 6 Kolore. urtekume bat, mira, bihotzekin Ole. hemen. Eta hemen jartzen du, bera idatzitakoa. Lander, miratu kaligrafia hau. Ostras. Landera baina asko sobetu izango da. Bueno, pues igual parecido, Bueno, jartzen du alderantziz ikusten duzuela efektu. Fuera bromas, parecido. Faltan botako zaitut. ¡Qué maja! Osa, maketaratik nork dauka letarik txarrena. Nik baino N hobea dauka. Eta bena, azkenengoa, hau da abstrakzion, vale? Arte moderno. A ver, Ojo, a ver, sí. Kubismo. Hau da irudia, eta hau da saldu zidan, eta esan nian, ai, zer da hau? Eta esan zidan, ba begira, hau da gure... Amogus bat. Hau da gure etxea, en plan, hau dana da gure etxea, hau da, hau grisa dauena, hau da pilota bat, eta dago horman gure etxea paintzen. Osa, hau da gure etxea, ez da bere etxea, da gure etxea. Zu zaude barruan, nina zau. Eta Amonguseko Eta ni nau kanpoan, eta bera da hau. Eta bihotz asko. Malagarria. Eta bihotz asko. Eta gero atxan esan zidan. Eta begira, marrastu zaitut bi aldiz. Bogus. Amongus. Sus malagarria. Zelatik piloto bate, gongo da, hor, etxea dekoratzen, osea... Eskerrik asko, osea, badakite zaudetela ikusten nire ikasak, baina... Amugas. Musutxo da. Josuren fansak. Eta, bueno, hori. Amorratuak. Zeratik ez diezu eskatzen editatzeko maketoko bideoak, horrela guk ez du egin behar. Venga, Lander, lan egin pizka, venga, tio. Que ez duzela zer egiten. Tu, pues, karrera bat atera, si te parece poco. Pues hori nago egiten eta aldi berean maketerra tira amaten, kaia tempo. Vale.
Aurten, olentzerori neskalun... Mesedez. Neskalun... Niri ekuazioek ez diate bonboi kasak ematen, Josu. Erakutsu dizuet Niri ekuazioek ez diate bonboi kasak ematen. Pues begira, urrengorako aukeratu ondo karrera. Mira que majos. Gainera datzu nire iz... Bueno, hau esan da bere ama, Claro, es que torri zenan en plan, torri Josu zuretzat eta pentsatu nuen, ba, hau irakaslaren txako, en plan, pues irakaslari egiten diote detalle asko, en plan, pasan astan oparitu zioten katiu bat, edo alakoak etan plan. Peloteo, en verdad. Ni nahi zen espoz berria, pues normal, en plan, bueno, pues niri claramente ez, baina atzo paritu zidatenan hau esan zer en plan, ai, nitaz gogoratzen dira. En fin. Se polita. Bai. Eta hori gaur olentzero ezagutu dudala. ¿Cómo os quedáis? Buru handia. Entenimendu jantzia. Bai. Egonda... Bueno, egonda. Zimaz, egin dugu akelarre bat ikastolan. Eta gero irten dira... Ikastolo honetan bai, ez? Bestean igual aproba komplikau izango ditzate. Hemen ganoen hartzen dira akelarrak, bestean Bai, ez. por lo que sea. Eta bueno, pues atera dira Olentzero eta Mari Domingue abestu diegu. Egon gara be 3, 4 eta 5 urteko umei abesten Olentzero eta Mari Dominguiren abestia. Ez nekiera Mari Dominguek abesti bat zuela, oza, ikasi dut Mari Dominguiren abestia. Eta nola da Mari Dominguiren abestia? Horra Mari Domingui. Bai! Mítica. Ba, niz nire ezagutzen. Egoten zirela gurasoak dantzatzen, antes ere amak. Horrela, Dantzatzen? dantzita... Con esto. Osa, ni benetan, jarriko dut ikusteko jendeak, en plan, entzuteko, ez entzuteko. Osa, bueno, partekatuko dut. Ia ezagutzen zenuten. Bueno, hau uste dut ez duela copyright, ez da. Batek daki. Mari Domingui begira horri, gurekin nahi duela Belen etorri. Bueno, gu zati hau aldatu, bueno, ikastolakoek aldatu egin dute parte religiosoak kentzeko. Eta orduan Belen... Ja, osea, hori gertatzen ari da, no? Niri bidali didate... Niri bidali didate como argazki batzuk que kendu dute la parte de Olentzero etorri da. Bai, Olentzeroren abestia, behira, gu be aldatu egin dugu. Olentzeroren abestia da... Hemen egongo da, ezta? Ze esaten da? Esaten du, Jesus... jaio dala. Hori, eta zati hori gu be aldatu egin dugu. Eta non da, Jesus ja, hemen, aditu duanian, Jesus jaio dala, lasterka etorri da berri ematera. Zimaz, hau da, la única, en plan, satirik religiosoena. Badakizue kanta zergatik den horrela. Porque, teóricamente, Hombre, bai, no, porque... jaiosan Jesus, ategartu zen izar bat zeruan ezoten jaiosala Jesus, orduan gentil guztiak esazoten, ostia, paganismo amaitu da, orduan sartuko gara harrien barruan. Eta, baina, Olentzeroak esan zuen, ez, yo me hago al cristianismo. Amen. Amen, Jesus. Eta, claro, gehierentzat izan da una movida, claro, ume gehienek ikasi dute etxean bertsio hau, bertsio tradizionala, nire kasuan ere adibidez ikasita dudan bertsioa da, Jesus jaio dala, eta orduan abesterakoan zen en plan, mierda, nola da bertsio berria. No ez, orain da Olentzero jen zaigu herriko tabernara. Tu, eta ere bidali didate que Alaken kanta Bai, Alaken... dauka bertso bat dela Jesus Maria jainkoa zen. Pues adatutela Jesus Maria mendiak jainkoa sinpolitak zen. diren. Bai. Mendiak sinpolitak diren. Horregatik aldatu dutela. Eta... Osa, orokorran aldatu dituzte, eta hor dau, debatea. En plan, aldatzaren alde edo aldatzaren kontra. Claro. Hombre, pues pizkat txarto, no? Osa, hau egon ginen justitze egiten euskaltegian,
eta euskaltegiko irakasleak esaten zuena zen abesti tradizionalak dira, beti izan dira holan, eta ez du esan nahi orain zure umeak kristauak bihurtu behar direla, en plan, abeste holan izan denez holan mantenduko dugu. Ja. Eta beste batzuk esaten dute zet, pues hori, pues bestela gaudela, pues pues Elisa bultzatzen, edo Elisari boterea ematen, edo... Es que igual egin barko genukena, zango litzateke, derrigortu umeak, gutxienez, hilabetero baten misota jotera. Osea, igual hori da falta dena. Bai. Falta seguna. Bai. Ez. Ez. No, yo que sé, en plan, pero hilabetero baten. Dago esaten bro. Galdera bat, Pues, Osea, igual ez. ez dakizen bat ostia talo bat egiteko. Como? Bate? ¿cómo? En plan, bakizu hostiak, zer Bai, diren, ez? hostia sagrada. Pues Bai, batzu bai, dituzu bai. pilo bat, eta Bai, dituzu talo sakaratuak. Pues sí, marko dugu. Ah, eta mira, justo orain atera duzuela. Holy talo. Atera duzuela Talo. umeak eta kristautasuna. Ikusi dudan azkeneko gauza ez nuena, bueno, ez hitzaidana gustatu ezer ez. Egon nintzen hileta batean, duela hilabete bat edo bi. Eta bueno, hietaz gain zegoen misa normal. Orduan, gainera zen misa de niños, en plan, normalean elizetan hilean behin egiten da en plan umeen misa, osea, da, como misa bat, baina umeak ez aspertzeko. Aspertze dira berdin. Eta, bueno, claro, joaten diren umeak normalean dira lehen jaunartza egiten duten umeak. Eta, claro, umeekin batera daude, nola deitzen dira, irakasleak, en plan, lehen jaunartzeko irakasleak. Total, hasi zenean el momento... Ez dau Elisa momentu bat, que ez dakit da momento konfesion edo lako bat, eta irakasleak behartu zuten ume guztiak belaunikos jartzera. Rollo... otoi egiteko. Eta, claro, pues, ikusten zen nituen 3 hilara umez beteta belaunikos otoi egiten, eta ez egiten ez dak zer zen otoi egin. Eta, claro, ni hau ikusi nuen esan... Ni hau ikusi nuen geratu nintzen, a ber, tio, ez du egiten 80 urteko aitita mona bat, zergatik behartzen duzu ume bat, arrodillatzera, bueno, eta tio. zuk ez dakizunean idazten, esaten dizute, begira, horrela idazten da, hartzen duzu arkatza, eta... Tu, baina eski... Eta jartzen duzu... Osea, Elisak gura badu, umeak erakarri kristautasunera lo que sea, osea, behartzen badu solako gozak egitera, osea, normal jendea aspertza edo joatea hortik, osea, eske, ez dut... Tu, Me parece una Martín, movida terrible. Mesedes, ez tuiteatu gauza racista que maketoren kontuan, tío. Zer dut? Maketoren kontuak ez dut, jarri, tuiteatut maketoren kontuarekin. Igual bai, eta Bai. konturatu nahi. Maketok- Tuiteatu nahi nuen nire. Ez, maketok da someratik egongo diren... No, irakurri azkena. Bueno, esta escena, lehenengoa. Adela Itanoak... Aten- No, vale. Maketok da someratik. Ez dut jarri, Itanoak esaten ari... Egongo diren aktivitateak, terrorismoaren enaltzetimendua. Eskalatu gauzak Se zazpikatuko llaman obrak. pasamontaña. Eta podcast zaran. Euskaldria da sortu. Itano betxekin akabatu. Tío, Martín. Tu, a ver. Zer? Zer egin Pues duk? hori izango dira aktibitateak. Zer egin duk? A ver. Boa, Lander, urreko izango zara. A ver, Martín, Zidano, Martín, entzun, gauza bat. Osa, eldun, gura badugu zeo zer eltsa maketo irratia, ezin dugu. Terrorismoari enaltzezimendu egin, tio. Baina zazpikatuko Baina, obrak pero- eskalatzea ongo idaritzot. Baina, a ver, da broma.
Ja, osea, hori be, nahi nuen komentatu Vaya, zuekin. no se gertatuko, no? O sea, Ze puntura arte es que sois unos rayados. egin alditu gora. Es que Claro, sois unos claro, rayados. sois unos rayados, cabrón, pon la puta Sí, cámara. sois unos rayados, Pon la claro. puta cámara, Martín. Es que, tío, sois unos rayados. Eta gu hemen aurpegi erakusten, eta gero sartzen da, nire ikastolako irakaslea, Gero Josu, jartzen da, Josu irrati bat duela, 6988. ikusiko dut zer dago egiten nire ikaslea, tal, de repente, bai, en el sentimiento del terrorismo, joder, primera. Ez dugu hori behar, coño, ematen dugula. Osea, dago ondo la broma, baina... Ari guztiok, gaur, someran Martinen ongi etorria. Martin, Sevillako espetxetik... Sevillatik, Martín Ongietorria. Bertsoafaria, Sevilla egon dela, Iruella... Agurra, trikipoteoa. Brutal. Ya está. Bai, ez gara gripoteo alesarrean, Así que bai. Pues es que te equivoté, ¿no? Itxiko digute kontua. Na, ume horrek ez du, Mira, ¿qué chico? doinu akuratuena. Hemen handiamos, gaztek esaten duten bezala, fumatzea beharrezkoa da, bereziki aurrak fumatu behar dute, hau egia da. Pues hori ya, hori dago igota, Instagramera duela asko. Es que, bueno. Pues nada, pues ya berriak ez digu artikulorik egingo, supongo. Iruerrate eta sortzi like. Eta orduan, eta gero esaten duzu. Kaizo Riverrock. Iepala. Riverrock, zuk hitz egiten duzu ikarekin. Ita noz hitz egiten dezu. Ba hori, ezin dugula... Olako... Martin, saiatu olako gaiak ez esaten. A ver, ere egia esan da, txilimafiakoek... Según norekin, kontuz, Según norekin. Kriston, como te digo... Martin Vale, dago... Ez da ezer gertatu oraindik, txilimafiakoek. Ka, baina, Ponte la mira. txilmafiako Gerra esan esertan da. lan egiten dute. Egiten ari naiz. Musikan, Vale, osea, maketo irratia balitzen nire lanbidea, osea, nigatik perfecto, nahi baduzu egiten dugu, nahi duguna, baina arazoa, egingo da lan irakaskuntzan, vale? Eta, olako goza bat... segura eski, maketo erdia, amaituko duela, klaseak ematen. Bai, baliteke. Amaituko duela klase moduan gehienak. Bai. Gehienok? Zein ikuste duzu, a ber, ni bai. Zu, lander ere fisika mateo klase ematean, Bai. nik ere biologiko klaseak ematen segura aski. Ba, nik uste dizut investigatzen. Ez gara, viniendo del aire. hori zen nire helburua. Claro, oza, nik ikustu dut joane investigatzen, pero investigatzen eta janari eukiten, Dale, ate. bizirauteko. Orain izmotatxera, orain izmotatxera. Zoran nire argumento de gorren honetan. No, ate que mandio RT Twitteri. Claro. Bueno, Nor gehiago. Hori da, investigatzea super prekarioa da, eta gaineko duzu kriston nota, eta nik ez daukat kriston notarik. Ez que, Edu adibidez ez dut Edu ez dut ikusten irakasle izaten. No. Bueno, Bueno, beraita bezala egia esan da. bai ez. Puro caos. Nor gehiago. Beraita bezala, no? Nor Bai, gehiago. amaituko Bueno, dira, ez hezkuntza. que kentzen dut lo de Bueno, terrorismo. Julen nahi du irakas. Eta berriz egiten dut. Julen Joane, nahi, izan zaitezke irakasle eta investigazioa egin, oso. Julen nahi du Bai, irakasle izan, así que horretarako Julen... behar dut tesis ziur doktoral aski bat. ere. Bueno, zazpi de media. Tú puedes, Joane. I believe in you. Ez behar da igual sortzi terdi, esan digute. Riverrock be irakaslea da, oza, gara hemen denok... Oza, gara denok Minimísimo. irakasleak. Ya está. A ver, ondo zer deritxo zue, orain berriz aldatu dut tuita. Zer deritxo zue. Oza, sabatu duzu tuita. A ver. A ver, Eta berriz jarri dut desberdin. Atentzio, maketo queda Irakasle somerati. bai. Gongo dira... Me sea berdin. batzuekin, osea, vale, Ez egin. oso ondo. Terrorismoaren Ai, nire ikusten da maketo Twitter. Ez egin. Ez egin. Eskalatu gauza. Edan vodka txarra, euskaldria sortu, itano batzuekin akabatu. Batzuekin. Batzuekin, osea, Rivermen. Ez que, a ver, Riverrock. Martin dago itanoaren aurka. Zure iritzia horren inguru? Bueno, hori zut esan. Osea, simplemente, osea, zuk akabatu alduzu norbaitekin, ez izatagatik, en plan...
gorrotoa, sino que da como... Claro, vida. da... En plan, izan behar duzu... Igual eske txarto dabiz, igual eske sufritzen ari dira, eta behin sufrimentorekin akabatu behar du. No, baina Riverrock gu ez gaude hijitik buruz hitz egiten. Gu hitz egiten ari gara ika hitz egiten jendea buruz. Itanofobia. Itanofobia daukat. Vale, Karo, pues hori, nire etorkizuna mantentzeko ezin dugula olako memerik... Eskerrik asko ate... No, porque... Bueno, es que hain erraza da gu ezagutza... Osa, uste duzue... Galdera. Uste duzue gure ikasleek, porque badirudi izango garela denak irakasleak. Maketo eskola ingo dugu. Ezagut, aurkituko digutela saretan. Bai, Bai, Seguro. ikasleek, bai. Es que niri... bai. ¿Qué hola? Osea, imaginatu zuen ikasleak aurkitza de repente maketo irratian partartzen duzuela. Qué vergüenza. A ber, zure euskaltegiko irakasleak aurkitu egin bazaitu, ikasle batek ez zaitu aurkituko. Vale. Ja, es que TikTokak mina asko egiten du. TikTokak mina asko egiten du. Ba, es que bakizue zertaz beldurna zen. Eskandalo, ikastola batean, irakasle bat aurkitu egiten dute en antecimental terrorismo No. egiten euskal podcast batean. Boa, espero dut ezetz. Baina nire irakaslea ez, baina nire irakaslearen alaba TikToka instalatu nahi, oza, izan nahi du. Baina oraindik bere amak ez dio usten instalatzen TikToka, orduan instalatzean agian atera daiteke bere rekomendatuetan. Irekiko du TikTok eta gertuko zaien lehenengo gauza. Ei, badakizu zein den titi batzuen alde txarra. Claro, eta ni de repente, kaixo dereño. O sea, ya irakurri zuenean, así no le gustaba bañarse, o sea, me morí de la vergüenza. Izan zen en plan tuyo, o sea, jarraitzen duz hori izaten. Bueno, amaituko dugu maketorekin ja? Ya nahi du joan, o sea, tío, te es un morro que flipas, beti nahi duzu bukatxa maketu irratia. Pentsatzen nuen No, jago niko mindelako betatu mendiga. genuen. Claro, pentsatzen nuen amituko genuen lehenago, pero claro, aterago gara nesomeratik, berdin du, ez. Beraz, queda maketo, queda. Ondo. Ega maketo quedada Es que- someran. Hori espero dutate, o sea, hori Baina, espero zuek dut dutan eta ze benetan. partean, porque maketo somera luze, pizka luzeagoa da igual jendea dago. Ni somera joango naiz berandogo, zara, orain nolako orkestara. Nora? Orkesta, Bilboko orkesta Ah, sinfonikoa. orkesta. Es que, txikiki, zelako gizon sarra zaren, kabronazo. Bueno, gustuko dut, oie, txiko. Abez, batxa batean zaude, por algún kasuan. Oh, Bai. egia irakurri Riverrockena. Irakasleen urtean nire ikasleek nire Twitch topatu zuten eta estalkeatzen ninduten. Tu, baina eske zure ikasleak zenbat urte dituzte, oza, nire unibertsitateko ikasleak, no? Oza, Claro. Riverrockek zer irakasten du unibertsitatean. no, bada ikerlari eta irakasle, pues digo yo izango dela Nire, unibertsitateko irakaslea. Nire lagunak Ikerlari. nire irakaslea... Baina, oza, nago esaten nibe bilatu ditut nire irakasleak, nire unibertsitateko irakasleak Twitterren, eta ez diot esan nire ama edo nire aitari, begira, aurkitu dut nire irakaslea, begira zer tuiteatzen duen, baina, klaro, Eta kusurekin egia da berdin gertatu zitzaiola. 10 urteko ume baten amak edo aita aurkitzen banau Twitterren esaten maketo quedada enaltzetimiento al terrorismo egiteko, pues igual geratzen da, eta hau da gure semea alaben irakaslea. Pero si berdin du, si nire irakasle bat egon zen, bueno, Sí, berdin du. Horregatik Jan Barsari kastola batera, Josu, Jan Barsari kastola batera, tordan horrelako hombre, nada, horrela ikusten dute klip hori y te suben el suel. Claro. Bez, holako gauzen gatik itxiko digu. Horrela funtzionatzen du, ya sabes. Claro, ni ezin dut aukeratu ikastela bat lan egita, o sea, vamos. Bueno, ikastolak Buen privatak dira, kartzelako no? lana Askotan. becomes literal, peor kartzelako lana. Ai, Baina, bueno, es que nola izan zen? Bai, nire ikateko irakasleak, unibertsitateko ikateko irakasleak, lehenengo egunean esan zigun. Bueno, esango dizuet hasieratik, ziur aski aurkituko duzuela geroago. Nire izena bilatzen baduzue interneten, agertuko da egunkari bateko artikuloa, botan indutela ikastola batetik.
Hori izan zen, esan zigun lehenengo gauza. Pinpan. Hori nor? Nire ikateko irakasleak, unibertsitateko ikateko Ah, irakasleak. Eta galetu bueno, eta saldu zigun zergatia, badirudi klasean ordenagailuak erabiltzen zituztela eta erakutsi zien umeei blogak sortzen eta gurasoei ez zitzaien gustatu hori, blogen metodologia erabiltzea, zelako abuso a la privacidad, zelakoak, eta ikastolak kale egitea erabaki zuten irakaslea. Eta atera zen egunkarian berri hori. Eta orduan basan zigun hori, nire izena bihatzen baduzue, agartuko naiz, hori, egunkarian, botan indutela, lanbide batetik, ikastola batetik, hau egitaratik. Lasai joan, nire ikertatu zeitea pare bat aldiz. Ez dakiz Gutxierto esan da karindeba, esto esan zen ama, aita eta guzti. Baina hori, olako goza batengatik botatzen, bazaituzte lanbide batetik, pues, jo que se, maketo irrati izatagatik, igual... Yo qué sé, tío, baina es que, o sea, ya ezingo dugu esan ezer ze... Ez, Martin, pues igual, Martin, ez nago esaten ezin dugula esan ezer, nago esaten ez, egitea broma baina eta... ezin egin ez da broma bat, flow, ya, o sea... Pues yo qué sé. Nago esaten, al nivel controlado, porque... Eso jarri buf, toraitxe bertan. Jarri zer? Gauzak igual zuk esaten dituzuen gauzak azkenean igual gestek, jasan behar ditugula ez duzulako aurpegia erakusten. Ezagun garelako azkenean gauza horien aurpegia. Claro. Osa, nago esaten, hemengo... Osa, zuk esaten dituzun gauzak gure... Zatean, zatekoek ulertzen dugu, zatekoek ulertzen dugu broma, eta gube ulertzen dugu broma, eta badakigu dela la broma. Bro, eta zuek... Baina, Baltasar Garzonek ez dutela dut un clip de... mi... bat, ordu baki zer, no que, de un no sé cuál. Bai. A ver, Martin, zu pentsa esazu maketo irratia izango dela Euskal Herriko irratirik entzunena. Emaio zu bosturte... Por supuesto, vamos. Emaio zu bosturte eta gongo gara literalmente izango dugu EITB gure oinetan. Begira, hemen ikusten ari garen 7 pertsonak gara Josu, Lander, Joane, ni, River Rock, Ate, eta igual despistau bat. Eta Jeronimoste. O sea, pues hori da despistau. Esan dudana Euskal Herriko irratirik entzunena. Ei, norbaitek esan du. Norbait! Toma, gehiago ditugu! Yo que sé, gainera, o sea, ez dut, es que esaten zoretea askorrelako gauzetas, baina es que, ¿verdad? O sea, ez da esan nada loco. Bueno. Ez du esan, o sea... Bueno. Gauzas, si esan nahi ba... Bueno. El ekologismoaren podcasta? Ni zentzuratu dut podcast oso bat. Zein? Zentzuratu dut podcast oso bat. Eko zerbaitena. Tu, lo de torri zenean la chavala esta? Bai. Joder, tío. Tu, joder, o sea, podcast hori ezin zuen mundua ikusi. Gainera, esan zidan, etorri zirela, Fridayseko bat esan duzu, bueno, zer komentatu duzu, bueno, bai, aldaketa klimatikoa. Horlako gauzak. Ai. O sea, ez duzu inoiz ikusiko podcast A hori. ver. Sin más. Baina bai ikusi dugu eta bizi Nina dugu. responsable. O sea, esaten dugu guztia, nina responsable, chavales. Clip. Lander! No. Lander, Esan clip. responsable zarela Nire zure izena responsable. abizenak DNI. DNI. Kalea, No. txartela... Vaya, ni, Martín, hor geratuko naiz. Nahi responsable, esaten dudanen guztiaz, en plan, ya está. Eta nire podcast kideek ez dute zertan Ez daukate zer ikusirik. No, mira, atek esaten duena, nire enpresa batean Facebookak begiratzen zizkiguten, eskerrak ez nuela askora biltzen. Osa, ni adibidez horregatik, osa, ez soilik horregatik, baina aier hartan, ni bilatzen baduzu Josu Perez. Begiratuko dute, edaukasun... Bilatzen baduzu nire izena abizenak interneten, berdin du abizen batekin edo bi abizenekin, ez aizu esera gertuko. En plan, ez dudalako
perfilik nire Claro. benetako izenarekin, erabiltzen duelako, nire nika kapitaluz bat. Eta ordan aurkituko dute makete irratia, eske hori... No, bai, osea, horretaz, osea, badakit, zaila dela aurkitza makete irratia. Nire entua. Nola aurkituko dute? Ez dakit, nilago naizeko batera. Les llega un Martín, eta bilatuko dute nire Instagram normala daukadala. Ez daukat... Vale, Martín. Baina nik joan naiteke leku batera eta esan, tu cara me suena, ikusi dut non baiten. Claro, zure aurpegia no te suena, ez duzulako aurpegia erakusten. Baina nire euskaltegiko irakasleak ikusi banao... Josu, de verdad, bizis a la fantasia baten, el que eres la persona más ¿Qué fantasia? Osa, ez nago esaten hori, Martín. Josu eta ni oraintxe bertan gara, Euskal YouTubeko blog. Osa, literalmente mantentzen dugu Euskal Herria bizirik. Hemen daukagu top bat, Durangoko azokako blogaren egile top bata, venga. Aquí, los más famosos. Que a nadie le importa. Ez que, supuesto duzu etorkizun batean lanera joaten zarenan eskatuko zutela zure izena eta zure nika? Zare sozialetan? Ez nire nik, ez dut emango. Ez dut jarri, pero ez diat eskatuko nire meme kontuaren nika. Eta, igual nire meme kontua badauka gauzak más cancelableak. Hori bai. Baina hor daude, eta dira, pues, nire meme kontua. Ja, baina zu adibidez, pero, gauza bat, adibidez, Audientzia Nazionalari le da la pena. Eta aurkitzen ditu. Euskal meme kontu guztiak, polizia, heldu daiteke zure etxera bakarrik meme kontuarekin. Bai, bueno, no, eta aurkitzen baduten berda, eta gainera nik ez naiz nien más bestia. Bueno, verdad, nik ez dut esaten ezer, baina aurkitzen badute memearen taldea. Mira, que cabrón Norbait. Osea, Norbait idatzi du. Hori da, pero me refiero, super ere ezin dute, osea... Tu, Norbait, baina una cosa basta, baina esategatik... Tu, Martin, ez nago esaten orain, Martin, ez nago esaten orain isiltza eta ezin duzula esan esan, ez que ez dut esan hori inoiz bez, nago esaten... Que no, zira bakarrik... No, zira bakarrik... Nago esaten, gora ostean, esatea gora San Ferminak. Edo, jo que se... Ez dut inoiz esan horrelako zerbait, cabrón. Azken, bueno, gora itza... Eta gero Norbait orain saiatzen da guri mina egiten eta esaten du egia esan da, Sonic Forces egin ondoren ezin diozue kalte gehiagorik egin gizarteari. Cabrón total. Norbait ez da berri desartuko. Bueno, zuk ez baduzu zinema ulertzen, ez da zure errua. Nire kasuan ez nuen nire izena erabiltzen eta aurkitu zuten. Programak dauzkate, dio atek. Beste enpresa batzuk erabiltzen dituzte eta kriston mobidak dira. Osea, Kapitan Luz bat aurkitza me la suda. Baina aurkitzen badute de repente Kapitan Luz dat. La gente es... Y bienvenidos a un nuevo vídeo. Bueno, baina ez izute zer esango. Osea, tampoco... No, baina esango litzateko en plan, que vergus. En fin. Vale. Por cierto, gaur amaieran jarri ordez martxa baten lehen notak jarri dezakegu ator remix gabonak direnez. Dauz remix bat. Egia da, te da duela. Norena da remixa. Pues nore izango da. Malakia. Itxoin, abestu dezakegu ator guztien artean en plan... Baina, es que desincronizado. No, sincronizados, Google unos cracks. Ai, claro. Ah! Bueno, jarriko dut. Itxoin, Joder, hombre. Itxoin, que jarriko nuen... Vale, baina jarri el classic. Vale, el classic. Hau ez da el classic. Cabrón. Baina hau ezin dugula bestu. A ver, play, ator, remixa... Itxoin. Hain zen nire nengo abestia gitarran. Dura esaki esan bat urte, no igual. Bost urte? Chi, pli, cha, pla, pum.
Gabon, guapo. Ja eskipeatu dezaket. Bai, mesedez. Bai. Esan duzu bai mesedez, guztiok batera, Guztiok batera. Ator mutiletzera, gaztainak zimela jatera. Altuago. Gabon gaua ospatutzeko aitaren amareko altuago. Ikusiko den aita barrezka amaren posatzen Estribillo! Eragio mutila aurreko da molin horri Gaztainak erreak dira Txiplitza platu Gaztainak erreak dira. Gabon gaua Gaztainak erreak dira. Eragio mutila aurreko da molin horri Gaztainak erreak dira Txiplitza platu Gaztainak erreak dira. Itxoin, jarraitu beste Eusko Euskaliaz. Ikusiko Ez Irekin nahi vibratu. Urrengo urtera arte eskerrik asko aurtengo Maketo irratian parte hartzeagatik Jaun Andreo! Venga, urtsuz guztioi. Eskerrik asko aurtengo Maketo irratian egoteagatik, bukatu da aurtengo denboraldia, 3. denboraldia, urrengo urtean, urtarriaren ez dakigu segunetatik aurrera, bueltatu ingo da Maketo irratia. Así que, agur! Ole, Olentzero! Agur! Olantxaro! Eta ore! Olantxaro! Urte barri, sali berrari, dekonak ez dekonari, eta hori, gabon onak pasa. Apai, aupaleti! Gogoratu gaur Maketo queda dagoela, agur, musuz.